frontoi luzea, pala luzeaz eta xisteraz jolasteko aproposa da. Kantxak 54 metroko luzera eta 11 metroko zabalera izaten du. Aurreko paretak 11 metroko garaitasuna eta 12ko zabalera. Txapa lurretik metro bat eta 10 zentimetrora jartzen da. Kuadro artean 4 metroko tartea dago. Dudari gabe, palaz mintzatzen garenean, pala luzea etortzen zaigu burura. Berau baita hiruren artean maila gorenekoa. Pala luzea pago egurrez egiten da eta pieza bakar batez osatzen da. Mutur batetik besteraino 52 zentimetro izaten ditu eta 900 gramo inguruko pisua. Kirolariak palaren eskulekua bere eskura ongi itsasteko kola moduko gai bat ematen du. Modalitate honetan erabiltzen den pilota larruz estalitakoa izaten da eta oso bizia, 110 gramo inguru pisatu ohi du. Pilotariak sakia 12. kuadroan botatuz egiten du eta lehen biziko 4 kuadroak gainditzen saiatzen da 7. pasagabe. Bestelako arauak mota honetako frontoietan gorde behar direnen antzekoak dira. Xistera gaztaina egurrez osatutako egitura bat zumezko ariez josita egiten da. Era askotako xisterak erabiltzen dira, bakoitzak bere joku berezia duelarik. Punta edo zesta punta izendatzen den modalitatea xistera berezi batez jolasten da, kakodun xistera alegia. Kirolariak xisterak mutur batean duen eskularru moduko batean sartzen du eskua eta bertan lotzen du soka batez. Pilota joku honetan aritzen diren profesionalek 115 eta 125 gramo inguruko pilotak erabiltzen dituzte. Oso pilota biziak izaten dira. Puntistek aurreko paretatik 40 metrora 11. kuadro inguruan pilota botatuz egiten dute sakea. Zesta puntan, pilota jaurtiki aurretik xistera barruan kakoan alegia une batez balazta daiteke. Pilotak xisteran sartzean boterik egingo balu hutsa izango litzateke. Harrigarria bada ere, pilota joku mota honek sekulako arrakasta izan du eta du Estatu Batuetan. Beraiei esker izen berri bat du kirol honek, jai alai hain zuzen. Ipar Ameriketan ez ezik, munduko beste toki askotan ere egin izan dira puntako frontoiak. Xisteraz egiten den beste joku bat erremontea da. Erremonteko xisterak aurrekoak baino joskera estuago eta gogorragoa du, eta ikusten duzuen bezala ez du kakorik. Gaur egun erremontean aritzen direnek beren gorpuzkera eta jokamoldeari egokitzen diete tresna, batzuk luzeagoa, beste batzu okerragoa, eta horrela erabiltzen dutelarik. Erremonteko profesionalek 110 eta 117 gramo inguruko pilota biziak erabiltzen dituzte. Jokamoldaen aldetik esan erremontean pilota gelditu gabe xisteran zehar irristatu egin behar dela jaurtikitzeko.